Nik Nafar gobernuko langile bezala nire burua labekin oso identifikatua ikusten dut. Zergatik? Ikusten dudalako, labentzat ez naizela bakarrik eskubideen sujeto pasibo bat. Ea azaltzen naizen. Afiliatu bezala, zerbitzuak eskaintzen dizkit. Baina ez hori bakarrik. Eta ez da hori gainera sindikatuaren parte izateko bilatzen den gauza bakarra. Labek nigandik borrokatzea espero du. Labek nigandik iritzia bilatzen du. Labek nigandik proiektu baten parte aktiboa izatea bilatzen du. Eta hori da nik nahi dudana. Are gehiago, zerbitzu publikoetako langile bezala, labek nire zerbitzu horren parte izatea nahi du. Alegia, zerbitzu horren defentsa egin dezadala, zerbitzu horren definizioan eta erabakitzean parte izateko borrokatu dezadala nahi du. Eta guztiz ados nago. Zerbitzu publikoak bakarrik izango dira, publiko guztiok horien parte bagara eta guztiok horien kontrola gure ganatzen badugu. Zerbitzu publikoen defentsan, subjektu aktiboa izan gaitezela.